Entzuten da? Murra hori xamar, bai. Bueno, atzalde hon, danoi, eta eskerrik asko gerturatzeatik. Nik atxari naiz, eta gaur mai hau gidatu, moderatu o zuzentzea tokatu zait. Hain zuzen ere, gai edo izpide izango dugu kultur transmisioa eskolan, edo hezkuntza arautuan, nahiz eta gori ikusiko dugu nondi jongo gehan. Eta hortarako lau gonbidatu inguruan, aurkeztuko ezkizuet, eta sartuko gara pixkat, 3 multzotan edo banatu dugu mai inguru hau, edo solasaldi hau, eta, interbentzio motzak eskatuko izkiet, haien artean erantzun da osatzeko aukera ere bai, eta, gerora, zuen iritziak ere ongetorrik izango dira, o galderak, o dana dalakoak. Orduan, gehiagi luzatu gabe, aurkezpen laburtxo batzuk egingo izkizuet hemen ditugun gonbidatuenak, eta sartuko gara mamian. Nire eskubitara lehena, Iratxe Retolaza, data jartu, eta 1977an Donostian jaioa, EHUko irakaslea eta UEUko literatura sailburua. Askontzako ezaguna literatur kritikari gisa edabide askotan ikusi deulako eta irakurri deulako batez ere, eta nidatzi ditulako literatur kritikak. Baitare referente edo argitaretxeko kidea izan zalako, eta baita hainbat saiakera argitaratu ditulako. Azkena, aipatzearren, egungo euskal komikiaren historia, 2017. Iaz. Hoxe. Jarraian, Maria Ribero dakau, Balmaseda jaiota, urte aztegu esan, Siroka taldeko abeslari beste-beste, taldeak 5. lana argitaratu du aurten, buruz bera, eta baitare utxa bikoteko kidea da, eta bakarrari gisa, aberondo esateten, Pintxuk Oroi du azken egitasmoa. Gaur gaiari daukionez, aurrekin lan egindakoa ere bada, eta egun, kontatuko dugu pixkat, Nafarroako musikariak ikastetxeetan programa zertan datzan, da hortan dabil. Segidan, Mikel Artola, 1989an alegin sortua, Gipuzkoan. Euskal Filologia lizentziatu da, eta Gipuzkoako Bertsozale Elkartean egiten du lan gaur egun. Hain zuzen, transmisio kontuetan aritzen da. Baitare, Tolosaldeko Arituz Elkarteko kide da, eta bertso eskoletako irakasle bezala urte luztako eskarmetu dakan launa. Bukatzeko, azken muturrian, Peio Ulazia, 76an Mutrikun jaioa, Arte Ederretako doktorea, eta BAM Deustuko irakasleen unibertsitate eskolan plastika adierazpenaren garapena eta bere didaktika irakasten du egun. Artista bezala lan ugari indakoa da, besteak beste, karea edo isilan egitasmoak. Kideak aurkeztuta, esan bezala, amua botako dizuet, lasai haitu, baina, pixkat erritmoa aukitzearen, da asko gehan ez, 5 minututan edo zuen sarreratxoain, eta utxiko diogu horri. Orduan, lehenengo ez dakik galdera dan, edo testu inguru ematea da, baina kultur transmisioa zaigea, eta nahiko nuke norberak bere esparru edo ere mutik kontatzea zer dan kultur transmisioa, nola ikusten duen egun dagoen egoera, zer ulertzen dan kultura baitaren, ebali mazu esartu, zer dan kultura maioskula zerrez, indian esparruak, eta zertarako balio duen, edo zertarako dan beharrezkoa kultur transmisio hori, orokorrian. Iratxe, zurea da ditza. Eskerrik asko, arratsaldeon, da eskerrik asko, ez da inbeste aukeren artean hau hartzeagatik gaur arratsaldean gurekin hemen egoteagatik. Kultur transmisioaren inguruan galdetu duzu, kultur transmisioa horrela ez, galdera potolori zer da kultura, zer da transmisioa, zer ulertzen du da nik kulturaz eta transmisioaz. Niretzat kulturaz hitz egiterakoan nik hitz egiten dut kultur sorkuntzaz, eta ez beste kultur esparru batzu ez. Eta kultur sorkuntza niretzako komunikaziorako eta trukerako bide jakin bada, pertsonon artean garatzen dena, eta batez ere munduan leku hartzeko edo leku egiteko
bideetariko bat da, errotzeko bideetariko bat da. Errotze hortan balio digu nortasun bezala, nortasun pertsonalean errotzeko, baina baita ere komunitate bezala edo nortasun kolektibo modura errotzeko balio digu, ez? Zentzu hortan kultura bada oso tresna garrantzitsua, bai barne mundua elikatzen laguntzen digulako, baina baita ere ispilu funtzioa baduelako guk gure nortasuna eraikitzerakoan, baina baita ere komunitatearen afektu sareak sortzerakoan. Orduan, niretzako kultura hori da. Zer dan kultura edo zergatik zer den kultura transmititzea niretzat? Niretzat kultura transmititzea ez da izen batzuk transmititzea, edo informazio bat transmititzea. Niretzat kultura transmititzea da, hain zuzen ere, kultur gaitasunak transmititzea. Kasu honetan literaturaren esparruari begira, niretzat literatura transmititzea da, literatura irakurtzen irakastea. Eta horrekin esan nahi dut, niretzako ez dela gauza bera irakurtzaletasuna edo literatura irakurtzen jakitea. Irakurtzen jakin dezakegu, modu asko daude irakurtzeko, baina literatura irakurtzen trebatzeko modu jakin bat da. Eta alde hortatik iruditzen zait, nire esparruak eskolan duen leku hortaz gogoeta egiterakoan, iruditzen zait azkeneko urteotan, eta bai irakurtzaletasunaren inguruko plan berrietan, eta orokorrean EAen egiten diren politika gehienetan irakurtzaletasuna hitz egiten dela eta ez hainbeste literatura irakurtzeko modu ez, edo kultur gaitasunak trebatzeko bide ez. Azken batean niretzako kultur transmisioa da, kultur interpretazioetan trebatzeko ariketak egitea. Alde hortatik egia da eskolan literaturak baduela eta izan duela historikoki leku privilegiatu bat, beste esparruen aldean, azken batean badaudelako hezkuntza arautuan literaturari buruzko ikasgaiak, badago euskara eta literatura ikasgaia, badago EAE eta Nafarroan gaztelania eta literatura ikasgaia eta bartabar, beraz literatura ikasgaia kurrikulunean badago sartuta hezkuntza arautuan. Baina, hala izan da ere, esparrurik privilegiatuena izan da ere, gaur egun ez du egunerokoan, salbuespenak salbuespen, ze praktika hon ikaragarriak daude, baina egunerokoan laginak ikusten ditugunean eta irakasleen jarduna ikusten dugunean, batez ere euskara eta literatura ikasgai hortan hizkuntzari eskaintzen zaio denborarik gehiena. Eta kurrikulunean naizta hori egonez, hori da gehiena. Eta egia da eskolaren kurrikulunean badagoela atzean, oraindik gainditu ez dugun ikuspegi bat, eta da kultura idatziak duela garrantzirik handiena. Eta alde hortatik, kultura idatziaren itzal horregatik, literaturak oraindik badu eskolan halako leku privilegiatu bat, beste esparru batzuei emanetzaiena. Baina zer gertatzen da, edo nire iritzi zer gertatzen zaio euskal literaturari, hain zuzen ere momentu honetan literatura eskolan auzitan jarri dela, eta ez euskal literaturan. Frantziako estatuan gai hau eztabaidatzen ari dira, eta beste hainbat lekutan gai honen inguruko eztabaida badaude. Lehen literatura ikasgaiak zuen garrantzia handia eskolan, eta zan funtsezko ikasgai bat, eta bazan beste ikasgai batzuen artean halako ezurdura garrantzitsu bat. Azken urteotan galdu da, ez da ikuspegi hori galdu da, eta sorkuntzaren ikuspegia pixka bat bigarren maila batean geratu da, beste ikuspegi batzuk garatu direlako, eta Euskal Herrian gertatu zaiguna da, hain zuzen ere aldaketa hau gertatu bada duela 15 urte, oraindik euskal literaturak eskolan oso denbora gutxi zuela gertatu zaigula aldaketa, alegia ez da beste esparru batzuetan literatura egonda transmititzen hainbat hamarkada, eta orain gertatu da literaturak eskolan nolabait galdu duela indar hori. Guri gertatu zaigu literaturak eskolan indarra galdu duela, oraindik ere ez genuenan erroturik literatur transmisioa komunitate modura. Eta ordan, hori da nik aurkezpen modura ikusten dudan egoera. Arratsaldeon, eta eskerrik asko gonbidatzeagatik hona. Ni, Katxalinek esan bezala, ni musikaria naiz, eta beraz esparru hortatik hitz egingo dut, eta nonbaiten irakurri dut aditua ez naizela, baina bai aritua, orduan zer da kultur transmisioa niretzat edo zergatik dan garrantzitsua. Nik uste
lehenik eta ben kultur transmisioa garrantzitsua da, ezagutzen ez dozun hori ezin dozulako maitatu, eta horrekin ezin dozulako gozatu, eta beraz ezinbestekoa da jakitea zer dagoen ezagutzea, gozatzea, esperimentatzea, ez? Eta gero bestaldetik gaur egungo egoerari edo gaur egungo egoeraren hausnarketa bat eiteko ezinbestekoa da jakitea zelan heldu garen honaino. Nik neure burua ondo ezagutzeko edo norbaitek ni ondo ezagutzeko ezagutu beharko du seguramente zein izan da nire bidea, ze erronkak izan ditut, ze gauza gainditu behar izan ditut. Hori orokortasun bati aplikatuta uste dut bai ezinbestekoa dela, ez? Nik hezkuntza arautuan ez dakat holan ez naiz aditua, baino esan bezala musikariak ikastetxeetan programan ari naz, eta hori da Nafarroako gobernuak hezkuntza departamentutik jarri duen programa bat, martxan jarri duena, eta Nafarroako institutu ezberdinetara goaz, eta egiten dugunan da, saio ezberdinak, hainbat musikari daude programa honetan, eta egiten duguna da, alde batetik gure sormen prozesua saldu edo partekatu beraiekin, bereik galdetu ezatela, ikus dezatela, zuzeneko kantak ere jotzen ditugu, eta gero badago beste atal bat oso garrantzitsua adostu genuela, eta izan da euskal musikaren historia. Hau, ez dago ezer idatzia, ez dago ezer adostua, baina behintzat bai jakin dezaten zeintzuk egon diren gure aurretik ezenolako zailtasunak eduki dituzte, apur bat balorean jartzeko gaur egun daukaguna, ez? Orduan, niretzat batez ere transmisioa da, hoxe, aipatu dudan lehengo gauza ezagutzea eta beraz maitatzea eta gozatzea, bestela ezin izango nuke. Arratsalde on denoi. Ni Bertsozale elkartetik nator, lehen esan duen bezala, eta gauza interesgarri mordo bat esan dituzu, eta gure kasua esango nuke nahiko berezia dela, edo behintzat inguruan ez da hainbeste hori ikusten, momentu batean erabaki zutelako bertsozaleek eta bertsolariek beraien buruaren transmisioa egitea, beraiek izatea transmisioaren protagonista. Alde batetik, segurazki, kurrikulumean txertatuta egon izan bazan bertsolaritza, ez zuten hori egin beharrik izango edo ez zuten egingo, eta gure kasuan Bertsozale elkartea sortu ere, ia Nafarroako elkartea sortu zen lehendabizi, eta sortu zen ikastetxeen eskariz bertsolaritza eskoletan lantzen hasi zirenean. Orduan esan daiteke azkeneko 30-35 urteotan hezkuntza arautuan pixkanaka sartzen joan dela bertsolaritza, eta horretarako Bertsozale elkarteak berak tresna batzuk sortu dituela. Gure kasuan gainera kultura zer dan edo galdetu ezkero gurea oso nabarmena da bertsolaritzaren transmisioa egitera guaz. Hori oso garbi daukagu, gero beste kontua da hori nola egiten dugun, ez? Eta segurazki gero hitz egingo dugu hobeto, baina bertsolaritzaren kurrikuluma ere existitzen da, gaur egun 26.000 ikasle inguru dauzkagu hezkuntza arautuan, edo ikasle horiek dauden lekura joaten garagu. Ez dakit gure ikasleak diren, edo gugoa zen ikasleak dauden lekura, ez? Azken batean hezkuntza arautura joaten da Bertsozale elkartea, han daudelako ikasleak, han daude aurrak, han daude gazteak, eta eskolak berak ere, segurazki hizkuntzagatik, hizkuntzaren jabekuntzan edo komunikazio gaitasunean eman dezakegunagatik, hori esaten dute gehienetan, eramaten gaituzte eskolara. Gero hortaz aparte, badaude bertso eskolak, badaude aisialdiko ekintzak, udalekuak eta bar, eta azken batean daukaguna da, bertsolaritzaren transmisioa bermatzen duen hiruko santu bat kasi. Izan lehikena hezkuntza arautua, hezkuntza arautuz kanpoko bertso eskolak, eta gero aisialdia udalekuak, meriendak edo eskolarteko txapelketak, denetik dago pixka bat. Egia da ordea, badauzkagula segurazki, gure baitan egunero klasera joaten garenean, 50 irakasle inguru gaude momentu honetan hezkuntza arautuan, bakoitzak edukitzen ditu 800 bat ikasle. Ez dira egunero joaten, 2 astez behin joaten dira, eta hori da egoera, eta segurazki joaten garenean sartzen zaigu guri ere, ez? Lehen komentatu duzuenetik abiatuta, zenbateraino guk transmititzen duguna den informazio bat, bertsolaritza zer den, eta hori esan eta hor geratzea, edo beste gauza bada bertsotan egiteko gaitasuna bera transmititzea.
Segurazki biak ere oso lotuta daude eta ez dugu jakiten askotan zertan ari garen ere. Baina badago autu bat gure materialetan eta bar ahalik eta gehien sorkuntzan sartzen dana. Saiatzen gara urtebetean, gutxi gora bera ikasle bakoitzak 15 klase jasotzen ditu gurekin, eta saiatzen gara 15 klase horietan gutxieneko ezagutza bat egin dezaten bertsolaritzari buruz, eta beraiek ere sortzeko momentu hortan sentitzen dan hori, beraiek ere sentitu dezaten. Eta hor gabiltza, metodologiak eta bar berritzeko prozesu batean ere bagaude, eta pixka bat hori da egunero egiten duguna. Eta segurazki, gero, aipatuko duguz agian, baina gure ikasle horiei bertsolaritza transmititzera joanagatik konturatzen gara nahi gabe ere bertsolaritza gainontzeko beste kultura adierazpide batzuekin batera dijoala eta komunitate osoaren adierazpide badala. Orduan, nahi gabe ere askotan haitzen gara klasetan, ez dakit, azaltzen musika talde bat, ez dakit, Benito Lertxundi azaltzen dugu nordan, balearen bertsoakin nahi balin bagea. Ez da beti izaten bertsolaritza bere horretan. Badauka beste, pixka zabaltzeko joera bat ere, ez agian kostientea, baina nahi gabekoa bai. Eta azkeneko gauza, sarrerarako, segurazki, azken aldi honetan, behin baino hiotan aipatzen ari gara gure bileretan eta bar, Maialen Lujanbiok bota zuela uste dut, Ahoan ez dala erabiliko zaporerik ez badauka, hizkuntzagatik. Eta gu transmititzen saiatzen garena horixe da, kultura zaporetzat hartzen dugu, eta badakigu guk eskaini dezakeguna dela ondo pasatzeko modu bat. Eta ondo pasatzeko modu bat ez baldin bada, ja zerbaitek fallatzen digu. Orduan, pixka bat hori da gure buruan dagoena eta egunero egiten duguna. Atzaldeon, pixka bat bertsolaritzalekin paralelismo bat hartuta arte plastikoak ere nolabait hartu zuten ardura bat 60-70 hamarkadan, 20. mendean, pixka bat lehenago. Printzipioz egoerare oso kezkagarria zelako, Euskal Herrian kultura apenas existitzen zoan, ez hizkuntza, ez kultura, eta nik usten dut arte munduko zenbait pertsona garrantzitsu batu ziala herriari nortasun bat emateko eta estetika bat emateko ere bai. Oraindik danodakau gogoan ikusten dut, Oteiza, Txillida, Mendiburu, nolabait izan zian protagonista momentu konkretu batenak, nun arteak hartu zuen protagonismo handi bat, eta herria jabetu zen beraien mezuaz. Printzipioz, gainera, esan beharra dago mundu guztien ibili izan dela kezka bat, abanguardiak izan dutena, artea abstraktua ezin dela komunikatu herriari, ez? Eta igual Euskal Herriko kasu izan lehike ere adibide bat posible dela. Herriak berehala bereganatu zuen arte abstraktu bat, abanguardiako irudi bat, eta nolabait herria artista horren bitartez edo arte plastikoaren bitartez modernidadean sartu zen. Egia esan behar da baitxare, transmisio hortan kanpoan ere gelditu ziala, emakume artista gelditu zian, iparraldeko arteak ere, iparraldean egiten zen arteare gelditu zen kanpoan, baina nolabait hor presentzia handi bat eukizuan euskal gizartean. Baina hortikan aurrea transizioarekin da, goitikan bera etorri da, eta nik uste gaur egun zoritxarrez gizartea eta artearen artean eten handi bat dagoela. Zergatik da hori, faktore asko ongo dira, ezta? Nik irakurri izan diote Ismael Manterolai arte plastikoaren eremuan nolabait jendia espezializatu egin dela eta nolabaiteko autismo baten sartu ere bai, artistak. Eta gizartearekin lotura hori bastante eten dela. Hala ere, Xabier Gantzarain batek eta esaten dute beratzako arte garaikidea oso hurbile ikusten doala eta gaur eguneko gizartea ulertzeko eta irudikatzeko urruti ez doala ikusten, inondik inora. Dena dela, danak eukiko dute arrazoi zati bat, baina nik usten dut etena nabaria dela,
eta transmisio hortan gero hezkuntzan ere, hezkuntza arautuan ez dago transmisiorikan. Apenas ezautzen denik txanelan edo lehen hezkuntzan ematen dute zerbait oteizaren de inguruan, baina ezer gutxi, eta gero arte ederretako fakultatea gelitxoko litzake, baina bestela ez dago transmisio eredurikan. Eta igual bukatzeko barkatu, baitare egia esan behar da, euskerazko idatziak artearen inguruan oso gutxi diala. Saiakerak, oain komentatu deun Kantzarain eta Manterola, baina oso gutxi dira. Orduan ez da erraza jarraitzia ere. Bare, eskerrik asko da noiz, sarren honengatik, pixkataitu beha bakoitza beretik, baina bai bildo ez, bat zer erakusten dan, gero ze estatus eta ze leku dituzten horiek ez, bai disiplinei dagokienez, eta pentsatzen disiplina barrutan ere, behiratuko genuz, zein diran jainkoak eta zein diran transmititu beharrekoak eta zein geratzen dian kanpoan, ez? Emakumeak iparraldea, eta bar. Bueno, zer horretatik nolara pasako gera, hau da metodologiara, bai zuen esperientziatik eta bai batez ere nahiko nuke jakin nola ematen dan egun edo transmisio hori, eta zertarako edo, ze efikazia daukan, ze sortzen du horrek, ez? Transmititzen dugun hori, nola transmititzen dugun ikusta ere, sortzen ditu euskal kulturzaleak, sortzaileak sortzen ditu, ikasiten dugu, kurrikulunean badaude gauza batzuk eta hori jakitearekin nahikoa da, baina jolasten dugu, konsumitzen dugu, ateratzen gera, bizitzen dugu kultura gure parte, beraz pixka bat hori ez, nola egiten den transmisio hori da zertarako. Beste batek hasi nahi badu, Aipatzearren metodologiari dagokionez, adibidez, musikariak ikastetxetan egiten, saio horietan egiten duguna da, lehen aipatu dudan bezala, gure sormen lan apartekatu, baina, karo, ni joan aurretik pentsatzen nun, zer da beregentzako musika? Eta, zer da beregentzako musikaria izatea, ez? Ze niri beti izan diate, bale, Maria, musika ikasi baino beste zio zerbe bai, bale? Orduan, eskolaz kanpoko jarduera bat da normalean, benetan hori ikasi nahi baduzu hezkuntza arautuan ez duzu ikasiko. Eta beraz, beraiek daukaten ikuspuntua hori dabe bai, ez? Eta hori ez da euskal kulturari dagokion zeo zer, oso orokorra da, baina kontutan izan behar dugu be bai. Eta gero, ni joaten nintzen, behintzat, edo joan naiz zaio horietara bi helbururekin, bata da kuriositatea piztea, edo non, arrakala baten, beraiek esan dezatela momentu baten, ostras, nahi dut gehiago jakin, honen inguruan, edo alde batetik hori, ez? Eta gero bestaldetik be, hau da kontsumitzaileak, hau da kulturgileak, baina gero bestaldetik be, sortzaile, nik aurrean nituen gazte horiek ikusten nituen sortzaile berriak bezala, ez? Zuek izan altzarete bai sortzaileak. Eta zelan egin, zuek jakiteko, hori ere posible dela eta zuek ere aldo zuela, zelan piztu hori, ez? Zelan piztu hori eta are gehiago zango nuke, ze musikariak izan aldira, baina zelan ezan musika sortu eta euskara sortu, ez? Orduan erronka ezberdinak daude nik uste. Baina, metodologiari daukionez, edo saio hauetan egin duguna, bakoitzak bere modura imaginatzen dut, naiz eta metodologia bat adostu bai, baina egiten genuen da alde batetik hoiz, ez? Sormen lana beraiekin partekatu eta ikustarazi nolabait sormen lana ez dela estatikoa, ez dela zeozer nik irakatzi aldizu dana, ez da 2+2=4, hori askoz be konplexuago dela eta bakoitzak bere sormen prozesua ere bilatu alduela, ez? Beldurrak kentzea horri eta gero, interesgarriena edo hor asko ikasi dut edo behintzat termometro bat jarri dut batez ere euskal musikaren historia kontatzen nuenean, ez? Ze hasiera baten galdetzen nien, zuek nortzuk ezagutzen dituzue, zeintzuk dira zuen erreferenteak, orduan, izen batzuk botatzen zituzten. Normalean, ikastetxe guztietan 3 izen berdinak entzun ditut, kasike guztietan, ez? Orduan hor, zeo zer badago. Irratietan dauzenak, telebistan dauzenak, ez? Beraien adinetan ganera. Pentsa, hau dala, 14, 15, 16 urteko gaztetxoekin egiten diren egitazmoaz, Bendeta, Ezian, Gatibu, ez? Entzuten ditugunak, une oro, behintzat, bilatu behar ez dituzten horiek jartzen baldin maute telebista edo irratia, ez? Hori ere bereiekin partekatzen nuen, galdetzen nien zuek, musika adibidez, badala zeo zer, ez dala entzuten bakarrik musika klaseetan, musika edo non dago,
telebista piztu eta musika dago, pelikula bat jarri eta musika dago, supermerkatuan egon da musika dago. Orduan, ez da bakarrik zuk zein aukeratzen duzun, ze musika aukeratzen duzun, baizik eta ze musika etortzen zaizun nahi gabe, ez? Eta orduan hor konturatzen nintzen alde batetik euskarazko musika gitzi etortzen dala, euskarazko musika bilatu behar dala, interesa auki behar duzu, orduan erronka hor dago, ez? Piztu interesa, zelan egin, eta gero bestetik, gutxi hori, entzuten zuten gutxi hori, ez dala bilatua dala, etorri zaiela, ez da, bueno, kasu gutxi batzuetan interesa bakatela, eta izaera propioa, eta orduan botatzen zizkiaten olako izenak, eta, bueno, sorpresa polita hartzen nuen. Baina gehienetan hori da. Eta gehienetan Nafarroan, hau da, musikariak ikastetxetan, Nafarroan, baina ni neu Bizkaian be, adibidez, musika topaketetan be parte hartu dut. Ez ginen joaten eskoletara, baina ikaslea joaten ziren areto batzuetara, ez? Eta hor, bueno, elkarrizketa moduko bat zegoen, eta konturatu nahi zelan, egoera oso antzekoa dela, ia leku guztietan. Eta nitzako, bueno, jaio hauek bukatuta, eta apur bat balantza egin da, ardura da, zelan, lehenik eta behin, interesa piztu, eta bigarrenik zelan, helarazi beraiei, bueno, zelan esan, zuek sortzaileak izan altzaretela. Saiakera egin aldo zuela, ez? Eta, bueno, hor, erronka polita dakagula uste dut, eta, bueno, gero, batzutan esaten duzu, bueno, normala da, igual ez jakitean ordan, bueno, normala, edo ulertu aldot, batzuk ez jakitean ordan, Benito Lertzundi, edo Mauricio Aldaiturriaga, ulertzen dut. Baina galdetzen zenien be, beste musika estiloetara junda, edo hiru izen horietatik kanpo, Durango kasokan dauzen, hemen nobedade guztiei buruz, eta gehienek etzekiten. Etzekiten, ez bokaten interesik, bueno, bazekiten Durangoko asoka zegoela, baina ez ekiten, ez, eta adibidez, galdetzen nien ia, bazekiten euskarazko trapa zegoela, igual trapa dalako orain, beraien estiloan, eta dino horretan entzuten dutena, ze badago euskarazko trapa, Nisuritasuneri adibidez, 3. diskatera dagoela orain, eta ez ekiten ez da ere, eta kristolako sorpresa hazten zuten, ez? Orduan, hoize, ez? Ez da bakarrik transmisioa eten dala, baizik eta gaur egungo egoera eta gaur egungo sortzaileak eta egiten dan guztia ez dala ezagutzen. Bueno, guke lehen adin ez dut esan, 11 urtekokin ibiltzen geha normalen, LH 5-6 mailan gehien bat, hasieran hezkuntza arautuan behintzat. Eta pixka bat guk aurrena behintzat egin nahi izaten deguna izaten da, bertsolaritza existitzen dela esan. Eta hortik hasten geha. Ze bertsolaritza leku askotan, beraientzako ez da existitzen, ez dakite zer dan, ez dute inoiz bertso saio bat entzun, edo telebistan zerbait ikusi, irratian, ez dakite zer dan. Eta gero badago berezitasun bat, igual musikari dagokionean, ez dakite euskal musikarena, ez? Baina beste batzuk ezagutuko dituzte, eta gure kasuan berriz, ez dutena ezagutzen ez da bertsolaritza bakarrik, baizik bapateko kantua existitzen danik hori ez dute jakiten. Raparekin batzutan lotzen dute, baina, bueno, hori ere bapatekoa dela eta hori ez dute hola eta hola ulertzen. Gero, bertsolaritza existitzen dela esan da, normalean, segun ze lekutan, oso gauza naturaltzat hartzen dute, eta beste leku batzutan berriz, hartzen dute zerbait antzinakoa balitz bezala. Baserri girokoa, oso euskaldunak diren lekuetakoa, badago halako bertsolaritza horrekin lotzen dute, ez? Orduan saiatzen garena da baita ere, esaten bertsolaritza, bertsolariak eta ondorioz bertsolaritza eta entzulea eta bar denetarikoa dela. Eta zortea daukagu, badauzkagula irudiak, bideoak hori erakusten dutenak, edo bideoa jartzen diezu, eta ikusten dute jende pila bat, beken, ez dakiz zer. Hori ere errealitatearen zati bat bakarrik izaten da, Ze beken geratzen baldin bagara ez dugu erakusten bertsolaritza beste guzti hori dela, eta bek 4 urtez behin bakarrik izaten dela. Baina, aprobetxatzeko moduko gauzak badauzkagu. Eta gero daude, seguru aski, bertsolaritzak berak aurreko batean irakasleen artean komentatzen genuen zer transmititu nahi genuen. Eta esaten genuen, transmititu nahi genduna zala gozamena. Gu gozatzen baldin badugu bertsolaritzarekin, beraiek ere gozatu dezatela.
Eta gero hasi ginen, ia gozamena hori zerk sortzen duen. Eta hor, ja, gure artean ere askotan, eztabaida pixka bat eduki genuen, eta bietatik egongo da. Batetik gozamena sortzen du entzuteak berak, osea, gu entzule izateak eta kontsumitzen dugunean, eta bestetik sortzen dugunean. Azken aldian, eta hasieratik, baina azken aldian hezkuntza arautuan ere ahalegintzen ari gara, beraiek sortzeko garaian sentitzen den plazer hori sentitu dezaten han gelan bertan. Baina gero badaude beste zailtasun batzuk, eta egunerokoan aurkitzen ditugun zailtasun horiek dira hizkuntza gaitasuna hobetzeko eramaten gaituzte gu batzutan, baina sortzeko hizkuntza gaitasun minimoa zein den ere ez dakigu ziur. Ia bapatean egiteko kopla bat osatzeko zenbat euskara jakin behar duzun, edo ez, edo hizkuntza kontua den, edo ez dakigu guk ere ondo ez. Horren eguneroko proba batean aigea. Eta gero bertsolaritzak badauzka oso bereak diren gauza batzuk errimaren plazerra bea, errimak plazerra sortzen du guri batzu ibintza bai. Eta nik uste umeek ere hori oso errez harrapatzen duten gauza dela. Gero norbera adierazteko modua dela ikusten dutenean, adarra jotzeko erabiltzen dugula ikusten dutenean ere gustatzen zaie. Batzuk esaten dute euskaraz adarra jotzeko hitzik edo ez dagoela, erderaz egin dezakete baino euskaraz ez, orduan honek beste euskararen alderdi hori ere erakusten du. Gero harritzen dira behin probatzen dutenean bapatean egitea horrek daukan berezitasun hori, baina horretarako seguraski guk ere ez daukagu errezaz bapateko saio baten gozatzen duzu bapatean ari direnean, antzaudenean, momentuan zuri ari direnean kantatzen da bideoetan eta pixka bat zailagoa da. Baina pixka bat hortik joaten da guk egin nahi izaten duguna. Eta gero dago beste alderdi handi hori bertsolaritzaren historia bera. Edo gaur egungo bertsolariak zeintzu diren, hasieran esan dut aniztasuna erakusten saiatzen garela, baina 15 egunean autu bat egin beharra dago. Ezin ditugu bertsolari guztien izenak ikasi. Eta ez dakit zenbaterainoko zentzua daukan ere izenak ikasten aritzea, eta ez dakit. Gero badaukate gustatzen zaien horiek lekua bertso eskoletan, eta bertso eskoletan baia sartzen garela beste maila batean, eta han nahi duenak badauka aukera jarraitzeko, sortzaile izateko, hori izan galdera pixka bat. Nik uste sortzen direla bertsolariak, asko daude, ez hainbeste hortik bizi direnak, baina bai bertsotan egiten dutenak, eta, hortik. Ni magisteritza eskolan ibiltzen naiz klaseak ematen, eta nik ere askotan saiatzen naiz euskal artista zeintzu diezen azaltzen, gaur egunekoak, emakumearena batez ere, baina askotan neukere galdetzen neure buruari aber zenbateko zentzua daukan gizartean ere ezagutzen ez didazen pertsona honek aurkeztea. Dana dela, aurkezten diet, baina baitare iruditzen zaite batez ere garrantzia dakala igual metodologiak, ez? Eta hezkuntzan gabiltzanako hain dela ja 10 bat urte edo Ken Robinsonek entzuan Las escuelas matan la creatividad, bideo bat ja zaharra da, baina jende askok ezautzen du, eta arek diagnosi bat itzen zoan, gaur eguneko eskolak mundu guztien gainean nolako prozedurak erabiltzen duten, eta sortze prozesu horrek bertan bera guzten ditxula. Azpimarratzen dute garrantzia dela, baina gero ez da aplikatzen benetan sortze gaitasun horrek garatzeko metodologiak. Orduan, ni saiatzen naiz magisteritza eskola honetan, bai aurre hezkuntzan da bai hezkuntzan, metodologia horrek transmititzen eta horren garrantzia, ez? Esaten baldin badugu beti hiritarrak atea behar degula, pentsamentu kritikoa, pentsamentu divergenteak, sensibleak, arte plastikoa da eremu aproposa, pentsamentu divergente horrek planteatzeko, bide ezberdinak, sensibleak eta abar. Nik askotan esaten diet, ikasleei sormena zelako garrantzitsua da, baina sormenak batuta joan behar da sensibilidadeakin, sentibilatasuna. Bestela, sormen hankar bat bihurtu leike, ez da? Bomba bat egiteko ere sormena behar da.
baina sensibilitatea ere oso garrantzitsua da, etxen dezun eraiki edo sortzen dezun gauza horrek ikuspuntu humanista edo sensible batetikan. Beraz, aurre hezkuntzatik hasitza, iruditzen zat, arte plastikoak diala derrigorrezkoak, batez ere kontzeptualki, aurrak konturatzeko sortze eremuak gelabarruen ez dela mugatzen, gelatikan kanpo, euskarriak eta abar, eta batez ere gainea, igual bertsolaritzan gertatzen da bezala protagonistak beraiek dira, ikasleak dira, eta gainea jolasaren bitartez ekoizpen plastiko bat egoten da. Eta ekoizpen plastiko hori baloratu ezkeo, beraien autoestima indartu egiten da guztiz, eta bai lehen hezkuntza eta baina batez ere aurre hezkuntza die eremu aproposak hizkuntza plastikoarekin hasteko. Hortik segitzeko egia da ez, aurre hezkuntza neurri batean ez, badagoela eten bat aurre hezkuntza neurri batean sorkuntzari ematen zaiolako lekua edo, behintzat, ulertzen da sorkuntza ere badela ezagutzarako bide bat, baina lehen hezkuntza hori hasten da murrizten, da bigarren hezkuntzan badirudi sorkuntza bera ez dela ezagutzarako bide, ez da egia da, sorkuntza badela ezagutzarako bide, eta neurri hortan eragiten digu, ez, kultur sorkuntzako esparru guztioi. Eta hortan guztiz bat nator, eta transmisioaren eten aipatzen zenuten, eta nik behintzat nire esperientzia da batetik unibertsitatean klaseak ematen ditu dela, eta beraz jasotzen ditut, bigarren hezkuntzatik D eredutik datozen ikasleak, eta egia da oso kezkagarria dela argi daukagulako eta urtero geroz eta atzerakada handiagoa nabaritzen dugu, urterik urte, nik behintzat, nik arte ederreren fakultatean ematen dut klasek eta gizarte eta komunikazio zientzien fakultatean, eta urterik urte deredutik datozen ikasleen artean nabaritzen dugu geroz eta gehiago kultur esparru guztietan ezagutza gutxitu egin dela ikaragarri. Ez, musikan, neurri batean musikaren oihartzun bat badute irratiei eta halakoei esker, baina literaturan eta halakoetan badago nabaritzen da, behintzat hezkuntza-arautuak modu orokor batean ez diola erantzuten transmisioaren, kultur transmisioaren horri. Eta hortan guztiz adoz eta badugula horri ere premia horri erantzuteko. Nik aldiz ez nator bat, baina egia da beste esparru badela nirea, gozamenaren horrekin ez. Nik adibidez zalantza dute eskolak zaletu behar dituen ikasleak, nik ez ditut nire ikasleak literatura zaletu nahi. Batzuk literatura zaletuko dira, ala ez. Niretzako gihar ariketa bada literatura, eta giharre ariketa hori oso ona iruditzen zait egitea, naiz eta gero etorkizun batean agian zaletu ez eta bide hortatik segitu ez. Hori egiten duten urteetan, buruko giharra landuta izango dute, hainbat gaitasun landuta izango dituzte, hizkuntzan trebatuko dira, eta hori ona da, berez, naiz eta, berez niretzat da ona ez, ez esaten agian ez da, naiz eta gero segitu ez. Nik kirolean gauza asko egin dituen eskolan, potroa saltatuta guzti, eta gero ez dut erabili, baina balio izan zidan momentu batean gauza batzuk ikasteko. Orduan, niretzat adibidez, zaletzearekin badugu halako kezka bat, eta zuenean ulertzen dut ez dagoelako, baina niretzat zaletzea ez da kezka, niretzat iruditzen zait erronka batzuk jartzea ikaslei eta gihar ariketa bat badagoela aurratzean egin behar dena. Ez dakit ondo pasatzen genuen edo ez klaseetan, Katxalin izan doalako ikasle, nik uste ondo pasatzen genuela, baina helburua etzela, behintzat nik helburu bezala ez nuela ondo pasatzea edo zaletzea, eta alde hortatik egia da literatura irakasteko metodologietan oso nabarmen azken urteotan, eta egia da hezkuntza egin direla ikerketak, literaturaren bide nagusia eskolan lantzekoa da edo idazleen biografiak, eta beraz hasten dira idazlea aurkezten da gero liburura doaz, liburua joateko denbora dutenean, edo bestela liburua etxean irakurtzen da eta ondoren egiten da klasean edo solasaldi bat, edo okerrenera jota azterketa bat. Eta gainera azterketa izaten da ze datu eta bar, ez ba. Nik ere, ni neu irakasle modura jasoko ez nukeen datu bat. Noiz jaio zen pertsonaia, adibidez, ez? Edo halako kasuak. Ikerketek esan dute hori dela metodologia, ez? Egia da, niretzat giharrarik eta hori ez dela modu hortara garatzen, niretzako metodologia literaturan, edo behintzat nik erabiltzen dudana bide gehiago da testua hartzea, jakin gabe norena den testua irakurtzea eta sortzea nolabait espazio kolektibo bat ikasleen artean
testu horren inguruan pentsatzeko, testuak haien ze ekarri dien horren inguruan pentsatzeko, eta jakin gaben orden irakaslea. Eta ondoren, idazlea barkatu, eta ondoren joan sortzen testu horren testu ingurua. Eta testu horren testu ingurua sortuta, ikusi aldez aurretik buruan genituen irakurketa guztiak posible diren, testu inguru hortara egokituta, edo zein den irakurketa egokiena. Alegia, niri behintzat iruditzen zait alderantzizko bidea dela. Ez dela idazlea ezagutu eta idazlea ezagutu ondoren testura, ez bada testua, testu ingururik gabe irakurri, horren inguruan espazio kolektibo bat sortu trukerako, eta ondoren testu ingurura hurbildu, idazlearengana hurbildu tabar, ez? Eta, iruditzen zait modu hortara badagoela benetan literatura irakurtzen irakasteaz, askotan liburuak hartzen ditugu, agian jakin gabe idazle hori nun jaio zen, nola, tabar, ez? Eta liburuak printzipioz funtziona dezake ondo testu inguru guzti hori jakin gabe. Orduan, alde batetik, gozamenarekin badut nik beste ikuspegi bat, eta gero bestetik egia da euskal literaturan azken garaietan geroz eta gehiago dagoela azken aldiko nolabait argitaratu berri diren lanak edatzeko premia, eta badagoela historia, euskal literaturaren historia geroz eta gutxiago lantzen da, eta horrek ere ekartzen du, ez baldin badakigu nondik gatozen, ez dakigu testu bat ere ze tradiziotan kokatu behar den, eta tradizio hortan ze ekarpen egiten duen. Eta neurri hortan, zaletzearen ikuspegi hortatik eta gozamenaren ikuspegi hortatik eskaintzen zaizkie oso berriak, eta neurri batean, pentsatuz, ikasleentzat izango direla haientzat eroso edo erraz, neurri batean, erraz hitza asko aipatzen da literaturaren irakaskuntzan, eta aldiz ez da jotzen, ez dakit, 19. mendeko, 20. mende hasierako beste testu batzuetara ustez ez direlako izango haientzako modukoak, ez? Eta askotan ez da hala, ez da sorpresak hartzen dituzu bidea. Nik uste literaturan ere eskutik joan behar dula ikasleak, eta badirudila literatura eta agian kultur esparruak direnez, ez dakit, matematikan ez dugu usten bakarrik egin etxean matematika, ez? Eskutik joaten gara matematikan trebatzen pixkanaka. Eta iruditzen zait, literaturan batzutan, batez ere ikerketek diotenez, askotan da, etxean irakurri eta gero, eta agian liburu bat, irakurri behar da taldean, eta irakurri behar da ikasleekin denok eskutik joan da, ez? Eta, iruditzen zait, metodologien aldetik hori dela nolabait landu behar duguna, baina egia da, eta horregatik, ez du eskolak bakarrik egin behar, irakaslei ez zaielako denborarik ematen hortako. Hor, falta dena da egitura bat, irakaskuntza material berritzaile horiek antolatzeko. Azken batean ez da irakasleen esku utzi behar lan hori, ez palin bada egitura berria sortu behar dira, denbora hori irakasleek ez dutelako. Hori ere hala da. Galdera bat improvisatuko dut, gozamenana nik ere apuntatuta neukalako, galdera ikur batekin, ez? Zaizu iruditzen kultur transmisioan, oiko, zakitola, muletila bada, gaur egungo gazteek ez dakite zer, ez? Eta, hor zein dauka ardura, eskola arautuak, jendartiak, azoka honek, ez? Hor batetik. Baina, bai helburua dela eta askotan euskarari lotutako politikekin ere ala egiten da, ez? Gozatu, bizi, eta ardura nun dago, ez? Zertarako, lehenengo galdera lehenengo berriz paso, ez? Baina, zertarako garrantzia jakitea guzti hori, ez? Zeik behar dugu ikasi, baina ardura bat egongo da, edo ez dakit mundu ikuskera bat ulertzeko zerbait, edo nondik gatozen horrek ze garrantzia dauka gozatzeaz eta kultur kontsumitzaileak sortzeaz. Nahi duenak erantzun, da nahi bazue hor txeutzen dute gogoeta danontzako, baina. Ointzi zerratu zaitutzen, ez? Gidoitik atera eta... Ez dakit, nik uste guk esan detenean saiatzen garela gozamena transmititzen, esan nahi nun, nik bertxotan ere pixka bat minimo bat egiten dut, eta ni nerone gozatzen dut bertxotan ari naizenean, ez? Eta gozamena transmititu esan nahi nunean zen, nik ez ditut ikaslea gutzi nahi nik sentitzen dudan hortatik aparte. Aukera eman nahi diet, beraiek probatu dezaten hori zer dan, ez? Askotan, irudipena daukadalako egiten dugula, kirola esan duzulen, ez? Potroa bera hiltzen dutela. Izu izan zitezke futbol zalea edo pelota zalea edo kirol zalea,
baina gihar ariketa egiten duzu, baldin da, kirola egiten baduzu, bestela ez duzu gihar ariketak egiten, ez? Eta gure kasuan, gu sinisten dugu, ez zerbait desberdina edo jolas modura edo ez dakiz zer egin behar dugunik bertsolaritza landu, baizik bertsoa bere horretan, kultura adierazpide bat izateaz gain, jolasa ere bada. Eta beste kultura adierazpideak ere izango dira, ez? Eta ariketa hori egiteak berak sortzen du, gozamena esan dut, baina beti ez du gozamena sortarazten. Batzutan estuasuna sortzen du, edo larritasuna, beldurrak azaltzen die, jendaurrean jartzen zarenean gertatzen zaizkizun gauzak, zure burua ezagutzen laguntzen dizu, talde kohesioa ere lantzen du, nik uste jardun inklusio bat izan daitekela hezkuntzari ondo egokitzen zaiona, ahoz egiten dalako eta elkarrizketa gabe ez dago bertsolaritzarik, hortik zijoan, gozamena ez dakiz emateraino, beti ez da gozamena, Eta gero zaletzearena, karo gu, nik justu, bai, ulertzen dut, bai. Oso ondo ulertu diot, hezkuntzaren ikuspuntutik eduki dezakezuna, ez ikasle batek bertsolaritzaren bidez zer ikasten duen, eta gu Bertsozale Elkartetik askotan goaz, gu badaukagu hemen gauza bat transmitutu nahi duguna eta ikasleak dauden lekura goaz, eta gero badakigu gaina mesede egiten diela, aprobetxatu egingo dugu, baina bigarrengo mailako gauzatzatik ikusten dugu batzutan, hori egia da. Nire arlotikan lehen komentatzen zen duen, ez? Arte plastikoak daka gaitasuna nortasun bat emateko kolektibo bati, irudi kolektibo batzuk sortzeko ere bai, eta lehen komentatutako garai hartan Nestor Basterretxeak egindako lanak mitologiarekin, Txillidak Euskal Unibertsitateko logoarekin, edo Oteiza eta Arantzazu, eta irudtegi bat eraiki egiten da. Gudanok identifikatzen gana gaine Euskaldun bezala. Baina hortikan aparte, horrek artista handia dira, nik ustean dut baitare hizkuntza artistikoak edo plastikoak guretako bakoitzak daka almen ezberdin eta asko. Izan leke gozamenerako, terapia bezalare askotan erabiltzen da, jubilatua joten dira pintatzea, eta momentu gozagarriak dira, baina hezkuntzan nik usten dut askotan dela momentu gogorrak eta desatseginak eta azkenian zuk nahi dezu zerbait lortu eta mekanismo hortan, metodologia hortan beti zaude tenso eta ze pentsatu ematizu, hau ez da gondo, hau ez da probatuen biezu. Eta da nolabaitxeko etengabeko pentsamentu kritiko bat garatzia zuregan. Eta ez da ikasi artiste izateko, baizik eta da nik usten dut pentsatzeko erabat garatu. Etengabeko kritika hortan, izango da, ez da izango, hobetu leike, ez da pentsatu gogoetak egin, eta hori da nik usten dut importantia. Pentsatzeko era bat eraiki dezake hizkuntza plastikoetako prozesutan ibiltzia. Nire arloan musikan, nik behintzat hezkuntza arautuan musikarekin eukin egun esperientzia bakarra izan zen flauta dulzea. Hortik azita, musika egia da, agian badagoela leku guztietan existitzen dela eta gozamenerako ere badala. Erronka agian musikaren kasuan da euskarazko musika ezagutaraztea, ez? Dagoen hori erakustea horrekin ere gozatu dezaketela, dantzatu dezaketela, negaren egin dezaketela, orduan ezagutarazi da erronka, nik uste agian egia da, hemen da gauz, ez, Durango kasokan, eta musika badauka garrantzia handia, eta presentzia, eta gure egunerokotasunean hori badago, ez? Ez diegu esan behar gazteei musikarekin gozatu dezaketela, beraiek jakin badakitelako eta erabiltzen dutelako gainera. Baina, hoize ez, gure erronka beste bat da, gure erronka da euskaraz ere sortu dezakezula, euskaraz ere gozatu dezakezula, idatzi dezakezula, abestu dezakezula, dantzatu dezakezula, baina horretarako ezagutu behar dute eta aurreritziekin ere apurtu beharko dugu, ez? Hor ere beste erronka bat dago, ez? Nik Balmasedakoa naz eta urte askotan entzun dut niri euskarazko musika ez zait gustatzen. Baina dana, ninot ez? Euskarazko musika da bola bat izango balitz bezala eta ez zait gustatzen. Eta nik askotan galdetzen nien, baina zer ez zaizu gustatzen, ze talde, ze musika ez zait gustatzen. Orduan hor nik uste atzean dagoela gatazka politiko bat agerian dagoena eta eragiten duena bai kulturara eta kasu honetan musikara eta batez ere aurreritzi horietara, ez?
Orduan, gauza askorekin apurtu behar dugu, baina batez ere, musikaren kasuan esango nuke hurbildu beharko genukela jendea euskarazko musikara. Guztiz bat diozunarekin imaginarioaren kontu horrekin, batetik ez gatazkarena dago, eta bestetik dago ere ez dugula, iruditzen zaila gauza bada kanpotik ez gatazkarena, eta gero barruan ere igual imaginarioak imaginario berriak transmititzeko zailtasunak izan ditugula, eta horregatik ez askotan unibertsitatean iristen zarenean, eta esaten diozunean euskal kulturako zure imaginarioen berri eman, eta esaten duzu, duela, 30 urte, emango genuken bera, ematen ari dira ikaragarri aldatu denean imaginario. Orduan batetik da, gatazka horregatik hurbildu nahi ez dunak, eta gero da, barnean bizi denari ere ez dugula asmatu imaginario errealago bat, egiten ari garenaren imaginario errealago bat ere transmititzen. Eta zertarako eta barrez, transmisioa eta batetik dago komunitatearen berri, eta komunitatearen historiaren berri izateko, eta gero horrekin batera nik uste dut oso garrantzitsua da, gaur egun kontzientzia historikoa ikaragarri galdu da, orokorrean, iruditzen zaido, behintzat nik ikasleen artean nabaritzen dut, kontzientzia historikoa bera, galetzen diozunean eta noiz asmatuko zen zinea, noiz asmatu da komikia, igual berrintzai 16. mendean edo, esan nahi dut, da erabat galduta dukate kontzientzia historikoa, eta niri hori oso garrantzitsua iruditzen zait, azken batean nortasun bezala eta kolektibo bezala historian kokatuta gaude, eta atzetik gatoz, aurrera goaz, eta iruditzen zait, transmisioak balio duela komunitate bezala nondik gatozen, eta nortasun pertsonal bezala nun kokatu nahi dugun norberak erabakitzeko, baina gero balio duela kontzientzia historiko hori ere astintzeko, niretzako momentu honetan dela gizartearen erronka nagusietariko bat, kontzientzia historiko horri buelta batzuk ematea. Bale, eskerrik asko. Gidoira bueltatuko naiz, azkeneko galdera batako izu, eta zue jun pentsatzen zehozegatu berin bazaizue, o dana delakoa. Azkeneko puntua kultura artekotasunaz hariko inaz, implizituki bada ere, kultur transmisioa esaten dugunean, uste pentsatzen ari gela denok automatikoki euskarazko kulturaren transmisioa ez, baina badago erronka potente bat, badago realidade bat, badago kultura artekotasun bat, eta ez hori bakarrik ez, esango nuke hegemonikoa ez dan kultur historia batetaz ari gara, zapaldua izan den kultur tradizio batetaz, euskaldunaz alegia, eta horren historia egiten dugunean ere, askotan murriztaia izan daitekela, eta beste batzuk ezen prioritatean aztu iteitugula, ez? Beraz, zein realidade ikuste dezute, nola ikuste dezute uztartu alitzatea, beste kultura, gaur egun hemen, gurean ditugun, beste kultura hoiekin harremana zein da, eta nola egin lanketa hori, euskal kultura hori zabaltzen jarraitzeko, baina gurean dauden beste kultura batzuk ere zabaldu eta zatzeko. Lehenik eta bain, niri iruditzen zat, bai aurre hezkuntzako eta bai lehen hezkuntzako irakasliak diala, hostia diala, ez? Danetika jakin behar dute, ez? Eta gainea gutxiez eta oain gainea kultura artekotasun honekin, beste kultura bat, beste erlijio batzuk, eta diala, nik usten dut, igual laguntza handiago auki beharko zutela, gehiago auki beharko zutela erakundien aldetikan. Ez dakit, arte eremuan, urtero arte ederretan ere hainbet ikasle lizentziatzen dira, eta ez dakit nun gelitzuko dira zen, baina, beraien ekarpena nik uste oso interesantia izan leikela, eta horrek bezala, gaur eguneko gizartea beste erronka berri batzuk dauka, etortzen dira munduko eremu Europako ekialdetikan, Afrikatikan, Hego Ameriketatikan, eta gu ere nik uste dut motz gelditzen gerala, eta ikasin beharko gendukela, beraien kulturatikan, eta nolabait gizarte edo gela anitz horri erantzunak eman, kontutan eukitza, beste kulturra aniztasun hau ez, baina nin neuk ere oaindik ez dakit nola, edo konstienti izan beharko ginekela, eta garrantzitzu dela bai. Musikaren kasuan nik uste argi dagoela, ez? Heldu da, badago, kulturarnistasun hori, heldu da musikara berara, ez? Esan nahi dut, eta hori ezin daukatu, eta printzipioz aberazgarria da, nola ez, ez? Ez ari gara denbora guztian bebai hezkuntza arautuaren transmisioaz, baina jakinda hanka bat besterik ez dela, esan nahi dut, transmisioa gero beste hanka batzuk ditu. Etzeko transmisioa, komunitatekoa, eta ja gaur egun, sare soziala edo interneteko transmisioa bera, orduan
Hezkuntza arautuan egin behar da indarra, edukiak sartu behar dira, adostu beharko dugu bebai eduki horiek zelan emango ditugu metodologia aldetik, baina baita ere zer kontatuko dugun, ez? Hori garrantzitsua da, emakumearen presentzia, besteak beste, ez? Gauza horiek ere kontutan hartu behar dira, eta kulturaniztasuna. Eta berez, holan, bode pronto, galdetzen badiazu, aberatsa da. Baina, kontutan hartu behar dugu kultura guztiak ez daukatela, ez direla heltzen modu berean, eta batzuk zailtasun gehiago daukatela besteak baino. Batzuk zapaltzen gaituzte eta jaten gaituzte, eta hori igerri egiten da, berdin du Bilbon egon, Salamankan edo eta Amsterdamen, taxi batean montatu, niri gertatu zait, eta kanta bera entzutea leku guztietan, ez? Orduan, hori egon da, eta horren balioa ere jakinda zein den, aberatsa da, eskura daukagu musika pilo bat kasu hontan, ez? Eskuratu dezakegu ez dakit zerritako diska bat eta hortik ikasi, baina asmatu behar dugu artekotasun hori benetan artekotasuna izatea, eta ez bata bestearen gainen jartza, eta hor dago erronka, hor dago transmisioaren erronka hezkuntza arautuan, eskolan, etxean, kalean, eta hor dago arriskoa, baina berez kulturalkotasuna ez da onartu behar dugula, heldu da, badago hemen, eta nik uste berez aberatsa izan behar dela, ez? Literaturaren kasuan, gertatzen dena da, esan dudan bezala, hezkuntza arautuan dago euskara eta literatura ikasgaia, EAN eta Nafarroan, eta gaztelania eta literatura. Beraz, bintzat, bi literatur tradizio, oso modu normalki ez harremanetan jarrita, irakasten dira. Eta badago gero ere literatura unibertsala deitzen den ikasgai bat, normalki izaten dena mendebaldeko literatura. Bai, ez da herrien literatura bat, edo normalki izaten da mendebaldeko literatura. Eta egia da kurrikuluna berak esaten duela kultura artekotasuna izan behar duela zeharlerro, hezkidetzak izan behar duela zeharlerro, euskal kulturak izan behar duela zeharlerro, gure hezkuntza EAeko kurrikulunak esaten du 3 ardatz horiek izan behar dutela zeharlerro. Nik uste dute, Mariak aipatu duela gako bat, azken batean da ere, abia puntuan nun dagoen. Nik uste orokorrean literatura irakasten denean, testuartekotasuna lantzea oso garrantzitsua da, ez? Testuek zehoi hartzune dute elkarrekin, konparatu beste leku batean garai berean publikatu denarekin, dabar-tabar. Literaturan oso erresa da zubiak egitea, baina jakin da euskal literaturatik begiratzen ari zarela. Hainbat eta hainbat adibide ditugu hortarako. Poema bisualekin, poema bisualan lantzen ari baldin bagera eta Jose Anton Artze lantzen ari baldin bagera, Joan Brosa dago, Jordi Baies dago, eta badaude hainbat eta hainbat kulturbide, gurera ere eragina izan zutenak, eta haiekin harremanetan jarra daitezkenak. Beste bide bat, senegaldarrak baldin baditugu klasean, Arantxa Urreta Bizkaiegaren Zergatik Panpost lantzen duzu, 1979an ez publikatu zuen emakume batek hemen lehenengo novela, eta Senegalen, Maria Mabak senegaldarra publikatu zuen Hain gutun luzea urte berean. Beraz, kasu hortan, egin ditzakezu nolabaiteko zubiak, beti ere gainera, zurea ere hobeto ulertzeko diren zubiak, eta beste kultura hortan ere adidirenak, beraienetik gurea ere hobeto ulertzeko, ez zubi horiek. Nik uste, azken batean da, zubiak nola eraikitzeko, ze ikuspegi erabiltzen dugun. Guretik ari garen zubi horiek eraikitzen, edo ari garen, kasu honetan ez, edo literatura espainoletik edo beste zubi batetik begiratzen, ez. Berriro ere, zer gertatzen da, irakasle bati ezin zaiola guzti hau eskatu. Hor dagoen falta dana da, alako proiektu bat, alako material bat egingo duena eta alako proposamenak egingo dituenak. Behar dana da, benetan kurrikulunean dagoena egituratuko duen proiektu bat martxan jartzea eta hor baliabideak txertatzea. Ez dena zaila, baina behar dana da borondatea horri bide bat emateko, ez? Gure kasun, hainbeste ikasle dauzkate gure elkarteko irakasleek izenak ikastea ere oso zaila da. Hori da, abia puntua egia esan. Baina bai nik pertsonalki sentitzen dudana da, askotan ni noala bertsolaritza zerbait importantea dala esatera, niri gustatzen zaitela, eta horren ondorio zuei ere gustatzeko aukera badago behintzat, edo hola juten naiz, baina askotan ez dakit nora noan. Nik badaki zer esan nahi deten, baina gero
beraiek nigana hurbiltzea nahi balin badut, nik ere hurbildu beharko dut beraien gana. Eta hor lan handia daukagu. Nik bintzat personalki konturatzen naiz askotan ez dakidala besteen kulturan berri, askotan ez dakigu etorri berria dan, ez dan, bere bizitzaz ezer ez dakigu. Ez dakigu ze hizkuntza hitz egiten duen ere, lehengoan Euskararen eguna zala eta tokatu zitzaidan klase matea, eta Euskarari buruz, eta bazeudenan gelan hasi ginen kontatzen, eta beste lau hizkuntza behintzat bazeuden, eta gainera hitz egiten zuten hain ondo, ematen zuen, urazan, ez dakit, gelan bertan zegoen ikasteko aukera ematen zuten gauza asko, ez? Hori batetik, egunerokoan. Eta gero bestetik, bertsolaritzaren kasuan, nik ere, ia oain dela urte gutxira arte, ez nekien bapateko kantua existitzen zani munduan. Eta hor, mintzolak azkenalko urtetan egin duen lanak, begiak asko ireki dizkigula uste dut, eta guri, nik uste bertsolaritzaren transmisioan ari garen hori komeni zaigula egotea gainontzeko kulturetan ere, bapateko kantua modu osasuntsu batean, eta gurea bertsolaritza bera ere prestigiatzeko modu bat izan daitekela. Pentsatu liteke alderantziz ere, ez? Gurea bakarrik da eta gure zeran sartuta, baina nik uste askoz aukera gehiago ematen digula ikustea munduan hau egiten da, ez da hemengo kontua bakarrik, ezkea hain arraroak bestetan ere egiten da, eta bestela ere nahiko arraroa gehala esango dugu, orduan ez dakit. Pixka bat unibertsalizatzea edo ez dakit nola deitu behartzaio, baina horrek asko lagunduko digula iruditzen zait. Eta gero beste kontua daia izango litzekena da gure artean dagon ez kultura artekotasuna, baina bai kultur adierazpideen arteko eragina, eta hori ere gero eta barrurago daukagu, ze gure ikasle asko gero ez dira bertxotara dedikatzen, igual pasatzen dira bertso eskoletatik, eta gero idazle die edo musikari edo auskalo zer, baina holako asko dago. Bale. Mila esker, ez dakitzuei orain gehatu olima zaizu ez zerbait, itxiera ematein nahi zuen, galderei da hon, tarte deseroso bat utziko dugu, galdera itea ausartzeko. 30 segundu kontatuko ditu nire burun. Bestela zuek izteko, nire partetik plazer bat izan dela. Oendik gehatzen zegula nahikoa bai transmisio, baina baita ere bigarren parte hori ere bai ez, genuen hor disiplinen arteko transmisioa ere, badaude hor, nundik tirari batzuk. Utxiko zaituztegu, juten bestela libro eta ardo artera, Hola espada, zuek itxieran horretek? Baipik. Igual gauzatxo bat, ez dakit gai izan naizen transmititzen. Nahi nun esan nik eukideten esperientziak bai aurre eskuntzan, lehen eskuntzan da bigarren eskuntzan ere bai, etena egon arren artea eta gizarten artean metodologia gukuste baino asko hurbilago daudela. Eta nire esperientziatik esan dezaket, bai, esan deten etapa guzti hauetan, ikasleak nahiko errez ulertzen dutela, arte garaikidea, gozatu etxen dutela, eta emaitzak ere oso edarrak izaten diala, eta beraiek autoestima aldetikan, eta lehen komentatu duten bezala oso pozik agertzen diala emaitzakin. Eta oso guk uste baino hurbilago dagoela. Aipatu den bezala disiplina artekotasuna ere badela beste erronka bat, azkenean egia da ez, bakoitza ari garela gurean aurrera, eta batzutan mugako espazio asko daude. Eta modu bakarra dela bilatza disiplina artekotasun horren bitartez bideak, elkarrekin egingo ditugun bideak hori ere hala da. Eskerrik asko da nire etortzeatik eta segi azokakin gozatzen, gehatzen da gutxi hortan. Txalo bel bat gaudentzak.